Bueno, baudarako geldialdi luzea uta gero, hemen ator berriz YouTubeko bideokin. Gaurko bideo hontan historiatxo bat kontatu nahi dizuet. Hasi aurretikan esan behar dizuet, ahotsa pixkat arraro sumatze baldin badiazue, dala pixkat afonika nahola, iganden estropadatan parranda bota nun, eta nahiz eta gaur ja osteguna dan, afonika egon naiz eta oraindikan pixkat irauten dit. Ez dakit musika baino altuago hitz egiten eta orduan parrandan ateatzen naizen bakoitzen ahotsi gabe gelditzen naiz. Horregatik, hoi da gertatzen zaitena ahotsan pixka diferente sumatze baldin baduzue. Aste honetan Facebookek orain dela 5 urteko publikazio bat gogorarazi dit. Eta nola inoiz gertatu zaiten gauzaik surrealistenetariko bat dan, pentsatuet bideo baten ere kontatu behar dutela. Orain dela 5 urte ni ez nitzan orain bizi naizen lekun bizi, bakarrik bizi nitzan, atiko baten, 6. pisu baten. Eta hoxe, iraia hasierako gau bat zan, bero haitezun oraindikan eta horregatikan atikoko, nere gelako lehioa, zala teiatun gelditzen zen lehio moduko bat, irikita neukan eta lo neon. Eta lo neola, derrepente, emakume baten oiuk esnatu ininduen. Kristonak. Esnatu initzen derrepente eta, klaro, lehenengo aldin gelditzezea, ez? Bastakizula oso ondo ze pasatzen dan, eta entzun itun berriz ere oiuk, orduan ikeratu initzen. Ez nekin ze pasatzen zan, ez nekin zerbait gertatu zitzaion, ez nekin norbait zerbait iten nahi zitzaion, lehioa irikinun guztiz, eta ateran itzan ikustea aber ze pasatzen zan, baina etzan oso ondo ikusten ez, eta ze, klaro, gaua zan, atikoko lehiotikan nahiko urruti gelditzen zan kalea, eta etzan oso ondo antzematen. Berriz entzun itun buiak, eta esan, jode, emakume honi zerbait gertatzen zaio, jetxin beharkoet, berze pasatzean, eta berriz lehion behiratu nun, ze ikusten nun, eta ikusi nun, emakume bat, ikusi ditun 2 pertsona, emakume bat iruditzen zitzaitena, oiuen gati batez ere, doblatuta, erditik doblatuta, makurtuta, eta bere ondon beste pertsona bat, behakin batea, ez dakit zerbaitetan, hola, espabilatzen nahi nitzala eta ja pentsatzen nahi nitzala, zein goet, bera jetxiko naiz, venga, bani joa. Derrepente emakumean oiuak isildu zian, eta entzun nun, ume txiki baten negarrotxa. Esan nun, aiba, la leche, umea eukiu. Osea, gelditu nintzen berriz ere xoken, esan nun, manta batzuk hartuko ditut, ez dakit, nire pelikuletako referentzia zan, emakume bat umea eukitzen nahi zanen, karri mantak esatezuela, horren esan nun, manta batzuk hartuko ditut, toaia batzuk hartuko ditut, ez mantak, toaiak, eta beran joa, jetxinitzan korrika, pijaman, ez dakit, bakero batzuk jantzin ditu, ez naiz guatzen, toaia batzuk hartu, jetxinitzan korrika kalea, junitzan behaien gana, eta ikusi nun, bikoteakin batea, bazegola ja jetxitako beste bizilagun bat, behaiekin, beste emakume bat, eta hoxe ikusi nun makurtuta zegon lurren eseri gabe, baina kuklillatan edo esaten dana makurtuta zegon emakume bat, besotan ume jaio berri bat zeukala, oraindik zilborresteakin, onduan zeukan gizon bat, imaginatzen dut umean aita izango zala, ez dion ezer galdetu, baina imaginatzen dut bikotea edo umean aita izango zala, telefonoakin deika, flipatu horpegiakin, baina emakumea lasai zeola ematezun, umeare neharrez baino ondo zeola ematezun, nian joan ere toaiakin, baina ja toaiak bazeuzkan lehendik jetxitako bizilagunak eman zizkiolako, aiatu nintzen flipatuta, eta ondo zaudete, altu nien, ondo dago dena, eta bai, ambulantziai deitu dieu, laizter retorriko diala, nik esan flipatzen nun, ze uste nun jende gehiore jetxiko zala, ze gauezan eta berandu zan, baina esan bezala bero eitezun egun bat zan, eta esaten nun, jode, nik lehioa irikitan eukan bezala, jendiak lehioa irikita eukiko zun, eta inorrek ez du entzun emakume hau buiaka, emakumeak, umea eukizun emakumeak, esan zuen, nekatuta zeon, esaten zuen, eseringo naiz, klaro, lurren ez zintzun eseri, zikin jungo zalako, orduan, korrika etxea ionitzan, silla bat geistea, basukaldeko silla bat geistea, eta etxea ionitzanen lehiotikan ikusi nituen ambulantzian argik, orduan, ambulantzia etorri zan, ni bazpare sillakin jetxin itzan, azkenen alperrik izan zala, baina, dena bazpare egun hortan, dena bazpare. Ambulantzia etorri zan, emakumea sartu zan,
gizonare bai, eta hoixe eraman zituen, zerrautxa bota zuen udaltzainak emakumeak umea izan zuen lekun, erditu zen lekun, hor gelditu zialako plazenta eta ez dakit olako gauza, umea eukitzen dezunen, ateratzen dian gauza guztik, likido guztik, eta dena hor gelditu zen, zerrautxa botata. Eta holaxe, ni nire flipeakin etxea bueltatu nintzen, eta ez dakit loinun gau guztin berriz, hoxe, esango nuke horrengo egunen esnatu eta Facebooken kontatu nula flipatzen nahi nitzelako. Guatzen naiz, hoi pasa eta hurrengo asteetan eta hurrengo egunetan ibili nitzala aurdun zeuden nire lagun guztiri kontatzen historia eta esaten mesedez, sumatzen dezuenen ja zehoze aidala moitzen hor, segi ospitalea, eta ez baldin badagoen digaraia, bialiko zaitu etxea, baino kontu zibili. Eta hoxe, nik uste, ez dakit, dena ondo jungo zitzaiola emakumeai, egia esan kriston lasaitua izan zen pentsatzea, ostras, aiora, 2 minutu lehenago esnatu eta 2 minutu lehenago jetxi izan bazina, umean jaiotza zuzenen ikustea tokatuko zitzaiten, eta hoi ja igual, jebigia izango zen. Osea, nahiko esperientzia surrealista eta izugarria izan zen jaola, pare bat minutu lehenago izan baldin bazan, espektakuloa zuzenen han bertan tokatuko zitzaiten, eta hoi ja, igual gehiagi izango zen. Eta hoxe da dena, hoxe kontatu nahi nizuen gaur, hoxe gogorazi dit Facebookek aste hontan, oain dela 5 urte gertatutako hoi, eta kontatzeko modukoa zanez, jazta, hemen esan da gelditzea. Hauxe izan da, oporrosteko lehenengo bideoa, berremendikan aurreare ritmoa pixkat hartzen duten, eta aztengean berrize bideokin. Eta hauxe da dena gaurkoz, eskerrik asko bideoa ikusteagatik, eta hurrengora arte. Aio!